Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. No me digan más. Kubaren kasuak argi erakusten du edabide espainiar handien informazio eta prentza askatasuna erretorika hutsa dela. Mezu bakarra zabaltzen da. Hainbat modu, maila eta nabardura baliatuta, prentza irrati eta telebistako albiste erreportaje edo iritzi ataletan. Kubak erregimen politiko ez demokratikoa dauka, hori se esaten digute, eta irekiagoa izan dadin eskatu behar zaio. Mezu bakar hori, edabide pribatuetan ez ezik, publikoetan ere edatzen da. Azter dezagun Televisión Española. Iritzi anistasun eza itogarria da, albistegietan edo solasaldietan, bai eta gutxiengoaren segmentu espezializatuetan ere. Kubako artea ezagutzeko adibidez, Metropolis Saio Kulturalak ordu erdiko monografikoa eskaini zuen duela gutxi ikonokraziaren inguruan. Argazkigintza kubatarraren erakusketa bat, erakunde espainiarrek finantzatua, Kubako gobernuaren kontrako mezu argia zabaltzen duena. Latinoamerikan 24 horas saioak, Kubako alderdi komunistaren duela gutxiko kongresua aztertzeko, ustezko aditu bakar gisa Pablo Díaz Espí gonbidatu zuen. Castrismoaren kontrako Diario de Cuba webgunearen zuzendaria. Diario de Cubak Madrilen dauka egoitza. Eta aurrekontua Espainiako gobernuaren ere bai eta Estatu Batuetako gobernuaren mende du. Elkarrizketan, aurkezleak eta elkarrizketatuek rolak trukatzen zituzten. Ikuslei Kubako gobernuaren kontrako mezu bakarra helarazteko. Un congreso bastante decepcionante. Kongresu nahiko etzigarria askoren ustez. Raúl Castro berriz ere baliatu dituen erretorika kontinuista eta hizkera antiimperialistatik hasita. Giza eskubideei dagokionez, garaitzarragoak etorriko dira. Totalitarismoaren gainbehera heldu da eta erregimena ahulago dago. Televisión Españolako bigarren kateko Apunto con la 2 magazinak gaur egun Kubak bizi dituen aldaketei heltzeko aditu bakar gisa Ana Ayuso gonbidatu zuen platora. Zidobeko ikertzailea. Zidob think tankeko ohorezko presidentea Javier Solana NATOko idazkari nagusi ohia da. Eta haren patronatuan Espainiako kanpo arazoetako ministerioak parte hartzen du. Zidobek zentro independiente eta anitz gisa aurkezten du bere burua. PPko, PSOEko eta eskuin nazionalista katalanaren gertuko pertsonak biltzen dituela argudiatuta. Ayusok, Kubaren inguruko ohiko topikoen eskuliburua erabili zuen, eta horretan berak ere aurkezlearen laguntza izan zuen. Irekitzea izpide, erregimen kastristak eutxiko aldie turismoak eta batez ere teknologia berriek dakartzaten aldaketa hauei, izan ere, horiek mundura irekitzea dakarte. Erantzuteko, Ana Ayuso ustezko aditu independienteak Estatu Batuetako presidentearen tesia defendatu besterik ez zuen egin. Habanarako bizitan, Obamak nabarmen azpimarratu zituen teknologia berriak eta uharteko arazoetako bat dela, ez dagoela prentza askatasunik. Hainbat mezu eztabaida ezin ikusleentzat. Etxe zuria da teknologia berriak haien garapena nabarmen azpimarratzen dituena. Naiz eta Estatu Batuen eta Eskubako gobernuaren blokeoa galarazi izan duen uhartearen garapena. Eta honako hau ere bai, Kuban ez dago prentza askatasunik, baina bai Estatu Batuetan edo Espainian. Prentza askatasunaren oinarria da ikusi dugun bezala, analista aditu gisa, Kubako gobernuari kontra egiten diotenak besterik ez gonbidatzea. Eta Kubako iraultzaren aldeko 100 elkarte solidarioen baino gehiagoaren iritzia zentzuratzea. Haietako askok, Kubaren egoera politikoan eta historian aditu bikainak badituzte ere. Prentza askatasun bitxia.